are no cities to love. There are no cities to love. It's not the cities, it's the weather we love. Amairu urte eta erdi eman ditut espetxean, espetxe desberdinetatik pasa naiz. Batzuk espetxe mistoak dira, non emakumea oso baztertua izaten den normalean, ez? Beti toki txikienak eta toki apartatuenak emakumentzat eta aktibidade gutxien emakumentzat uzten diguten, eta gero beste urte eta erdi edo 2 urte emakumentzako zen espetxe batean egon nintzen. Ateratzeko urte bat geratzen zitzaidanean, indarkeri matxista jasan nuen, nire alaba erasotua izan zen, nire bikotea zenak erasotu zuen nire alaba. Eta, bueno, igual orduztik nire izena gehiago ibili da bolo-bolon edo nola esaten da. Eta, bueno, orain zertan nabilen, hori, gutxi gora bera, lur hartzen oraindik, lur hartzen o hegalak askatzen, ez, bizi modu berri hontara egiten. Ni atxilotu ninduten 2013 urtean Frantzian, Bloan, eta bueno, aurretik neramatzan urte batzuk 3 urte klandestinitatean, eta bueno, espetxealdian Pariseko 2 espetxetan egon naiz, bakoitzan 2 urte egin ditut. Eta zorionez, urte guztietan egon naiz kideekin batera, oso garrantzitsua izan dena niretzako, espetxeari aurre egiteko orduan. Eta bietan egon naiz espetxe mistoetan, lehenik Fresnesen, gero Fleurin eta bueltatu ninduten Fresnesera. Eta, bueno, bai konstiente naizela, emakume bezala espetxeak ez, genero ikuspegi batetik bai gizona eta bai emakumeei ez, erabateko eskakizunak egiten dizkigutela, arau zehaz batzuk ezartzen dizkigutela, eta iruditzen zait bai pairatu ditutela eta horien inguruan hausnartzeko denbora izan detela pixka bat. Eta erresistentzia garatzeko ere bai horien aurrean, kideekin batera. Eta dela urte bete, nahiko kolpera epaiketa izan nun eta segituan aske gelditu nintzen. Espainiaratu ninduten, baina Espainian baldintzapean aske utzi ninduten, eta orduztik nago baldintzapean, astero sinatzera jun behar dut. Polita izaten ari da batean ez, hori egoak irikitze hori, eta aukera berriekin topatze hori ere bai. Nire kasua ezaguna izan zen, nik salatu nituelako komisaldegian jasandako torturak eta normala ez den moduan epaiketa batera heldu zen. Eta hor, aukera izan genuen, bai nik, nirekin atxilotu zituzten eta torturatu zituzten kideak, gure torturatzaileen aurpegiak ikusi eta bertan salatu. Emakume bezala argi dago torturaren, edo torturan ematen diren berezitasunak zeintzuk diren. Nik uste dute emakumeok bizi izan ditugun tortura kasuetan guztietan agertzen da eraso sexualak oso modu argian, eta eraso sexualak eta violentzia hori izaera matxista oso argi hartzen duela, bai eraso sexualengatik, baina baita ere ez egiten dizkiguten ez bakarrik sexualak fizikoki, baizik eta irain jasotzen ditugun irain sexista guztiengatik, gure sexualitatea, gure emakume bezala garen hortan zelan saiatzen diren igatzen, eta hori izango litzateke tortura edo komisaldegian bizi izandako, emakume bezala bizi izandako errealitatea, baina
Baina, bueno, gero dago ibilbide militante oso bat, non emakume bezala ere, hainbat bizipen berezituak izan dituanik, eta suposatzen dut, zuebe bai ez. Niretzat epaiketa, torturen epaiketa izan zen, aldaketarako momentu oso garrantzitsu bat. Eta gaur egun, bueno, pues, lan egiten dut, bizitza oso arrunta daukat, eta bueno, nik uste dut bizitza aurrera jarraitzen duela, eta lehen esan dugun bezala ez. Bizi izan genuen aparte beste gauza batzuk ere bagarela ez. Sistema berezitua da aparatu oso bat, eta emakume guztiontzako arrotza da. Esan edo da eredu patriarkal osoan oinarritutako sistema bat. Orduan, emakumeok beti sartzen gara sistema hortan posizio horretatik. Sartzen gara, emakume bezala, sistema patriarkala reproduzitzen duen aparato batean. Suposatzen da, bestu beharko gintuen sistema bat izan beharko lukela. Beti egiten diogu aurre borroka baten moduan. Gure errelatua edo defendatzera eta borrokatzera joan behar dugu, ez? Eta ni horrela bizitu nun. Gero sententzian irakurtzen baduzue, bueno, kriston kutsu matxista dari, denbora guztian jartzen da zalantzan nire hitza, baina nire hitza emakume bezala. Babestu beharko ninduken bainere alabari, babestu beharko gintuen sistema batek argi utzi du ez gaituela babesten. Ze argi dago, gertatu zen unean, Izar eta biok banandu egin gintuztela, Izar uzian zegoela ez nindutela uzten bere ondoan egoten, hori sistema judizial matxista batek eraiki zuen estrategia bat edo dakit zer izan zen, azkenean etekin politiko bat ateratzeko nire militantziatik, edo damuketa bat atera nahi izateko edo beraik jakingo dute, ni ez dakit zer nahi zuten atera hortik, baina argi dago gure bai ume txiki baten, bai erasotua izan den emakume baten eskubideak urratuak izan zirela momentu horretan. Orduan nik ze berme daukat hemendik aurrera, ze pentsatu dezaket epaiketa hortaz, ez? Nor izango da epaitua? Orain duela gutxi, hemen Donostiko epaitegian, peritoek pasabertzigutela proba batzuk, ez? Segurazki tramite ohiko bat dela eta jende guztiak normaltzat hartzen dula, baina niri oso bortitza egin zitzaidan 8 orduz, hor bulego bat, bulego hostil batean, hor 8 orduz hitz egiten egotea, eta hori niri ez zitzaidan iruditu elkarrizketa zaintzaile bat, ez zeuden nire sentimenduak babesten ari, justo kontrakoa, eta ni hor epaitua, bakarrik hortan epaitua sentitu nintzen, ez? Galderak ziren guztiz pertsonalak, nolakoa izan ziren nire aurreko harremanak. Nik ez dut aukeratu olako pertsona matxista batekin egotea. Tokatzen da, tokatu altzaigun bezala, gainontzeko bestei, ez? Nola sistema judizial osoa esan duzu patriarkala dela, ez? Eta horrez gainez, ikuspegi punitiboz, aritzen dela, ez? Eta hori da lerro nagusia, eta hor irute zait ere emakumeok bi aldiz zaurgabe, zapalduak gehala edo nolabait hori ahotsa ez dalako esan dia, ahotsa ez dalako aintzat hartzen, epaituak sentitzen gehalako babestuak beharrean, eta elementu pilo bat daude horren adierazle, ez, baina hori azkenean sistemaren isla dela, ez, eta hor erdian dago hori pentsakera matxista hori eta violentzia hori askotan ikusezin xamar pasatzen dana, baina aztertzen hasten bagea oso presente dagoena eta zer esanik ez emakumeon bizitzen.